Gaurko eguna berezi-berezia da, hemen topatzen garelako egunero sarean biltzen garen pertsona horiek eta normalean elkar egoteko aukerarik ez dugunak, eta ba, giro polita eta zaintza, elkarren zaintza ere daukagu eta gozatu nahi dugu. Ba, gustura, egia esan, nik uste dut merezi dugula pixkat ospatzea, ez da? Ohituta gaude beste kode batzutan harremantzea, ez? Gure artean, ba, konspiratzen edo planifikatzen edo lanean, azken finean. Eta gaur, ez? Ba, jolastea denoi gustatzaio, ez da iguta, uste, ba, beste kode batzutan harremantzea, ba, polita, polita dala. Ta. Nahi behintzat, olatuko pek erakutsi dit, edo elkarrekin ikasi dugu, ekonomia beste modu baten egiten, ikuspegi feminista txertatzen, ikuspegi antiarrazista txertatzen, eta esan nuke azken finean egitetik ikasten, eta hori nola bai da, kontagiatzen, ez? Beste eragilei, osortzen nahi dian beste proiektu horiei. Esan dezakegu, hirurogei kooperatiba edo proiektu kolektibo dauzkagula gaur egun sarean, eta Euskal Herri mailan lurralde guztietan edatzen ari dela ekonomia sozial eraldatzailearen proposamena. Hortaz, gure erronkak dira, olatuko sarea zaintzea, barne mailan dauzkagun tresnak eta jakintzak egonkortzea eta guztien esku jartzea, eta bestetik, ekonomia sozial eraldatzailearen proposamena inguruko eta beste eragileekin konpartitu nahi ditugu. Olatuko pelkartean lanean hasi aurretik, bai espero nuen ekonomia proposamen bat, eta lan ere muan burujabe izateko proposamenak zituen elkarte bat, baina hortik haratago, behin lanean hasita eta hilabete batzuk pasa direnean, ekosistema bizi-bizi bat aurkitu dut, pertsona jantziez eta proposamen asko dituen pertsonez osatua. Ba, esango nuke gu ere, ba, kontagio horren ondorio gehala, ez? Ni eta gure kooperatiba orokorrean, azte hori berri ona dala, ez? Esan nahi dula, ba, ekonomia edo lana ulertzeko beste modu berri hau, ba, zabaltzen nahi dala edo errizomatzen nahi dala, azken aldian esaten nahi gehan bezala. Eta, bueno, ba, erronka da, alde batetik erronka handia da, eta ardura, esango nuke, ez? Ba, beste lurraldeetan sortzen nahi dian esperientzia horiekin, ba, nola harreman du pentsatzea, ez? Eta pixkat guztiontzat izan dadila olatuko pek sortzen duen guztia, baina aldi berean ba, emozionantea ere bada, ez da? Ba, zerbait ondo egiten arituko gehanan seinale pentsatzen.